Txokolate dastatzaile profesional bat ezagutuko dugulako, bai, hori ere badago, dastatzaile profesionala. Eta berak erakutsiko digu txokolateaz asko, dastatzen erakutsiko digu, eta adibidez, txokolate bat erosi behar dugunean, zeri jarri behar diogun arreta, hori ere bai. Gurekin da, Xabi Urizar. Apa, Xabi, arratsaldeon. Apa, arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Xabi, ze behar du txokolate dastatzaile on batek? Ze behar du, entrenamendu asko. Titulu bat lortzea, ez da gauza errazta, baina gero hori mantendu behar da. Orduan, garuna, usaimena, ahosa baia, dena trebatu behar da, egunero. Sumiller baten lana da azkenean, eta zure lan ahalik eta gehien objektibizatzeko bideak bilatu behar dituzu. Eta ezagutu egin behar dira txokolate desberdinak, eta ikasketak non egintzen dituen, zuk? Berez, nazioarteko txokolate eta kakao dastaketa institutuan, da inmunduko bakarra da, titulu hau ematen duna, eta niri tokatu ditzen Italian egitea. Italian? Florentzian, Turinen eta Milanen. Wow. Hiru toki izan ziren, helburu desberdinekin aukeratuak. Bazenik ere, eta Euskal Herrian ez zarete asko izango titulu hau daukazuenak? Ez, begira, oain zorionez lau gara, duela gutxi arte bakarra zen, Raquel, Kaitxoko Raquel, eta oain lau, eta ni horietako bat izanik, pozpozik bizi naiz horrekin. Ariketa praktiko bat egingo dugu, Xabi. Demagun denda batean gaudela, edo txokolate bat erostera joan garela, hor gaude, pila bat txokolateren aurrean, zeri jarri behar diogu arreta, zertan fijatu behar gara bat erosteko? Esan behar dago, nik erabiltzen dituan txokolateak ez dira dendetan supermerkatutan erosten. Orduan, supermerkatura baldin bagoaz, normalean osagaiak begiratzea interesgarri izaten da. Ze osagai asko edukitzea ez da seinale ona izaten. Zerbait tapatzen ari den seinale izaten da askotan, eo beste helburu batzukin egindako txokolate bat izaten delako. Zenbat eta gutxiago hobe, sueltasunari ematen zaio garrantzia. Bai, karo, zenbat eta gutxiago hobe, baina karo, kakaoa ez baldin bada ona eta osagai gutxi baldin baitu inguruan, orduan mingostasunak eta olako gauza desatseginak ager daitezke, ez? Orduan, berez jendeari gustatzen zaion aukeratzen jarraitzea esango nioke, ze bakoitzak erabakitzen dut zein den ona eta zein ez. Nik baitut nireak eta bakoitzak baitu bereak, ez? Eta gero, baitugu guk ere sortzen ditugun alako, bakoitzak gure mito propioak adibidez, ez dakitzuri gertatzen zaizun Maitane, baina txokolatea zenbat eta ilunagoa ikusten dugu eta ematen du puruagoa edo hobea dela, eta argiagoa, kakao gutxiago edo hori horrela da, kunplitzen da hori edo? Ez da horrela izaten. Berez marketingak industriak sortutako zeo zer da hori. Badirudi, euneko una aukeratzea dela txokolaterik ilunen aukeratzea, ez? Eta hori izaten da normalean industrian gutxinez gaintostatu egin den seinale, edo txokolatea IAR egin delako, ez? Ongi tostatzen baldin bada, ongi txigortzen baldin bada txokolate bat, berez, genetikak eta beste faktore batzuk baldintzatzen dute kolorea. Orduan, euneko kolore argikoak izan daitezke topa ditzakezunak espezialitateko txokolatean merkatuan, ilunagoak, baina ez dira beti ilunenak izaten puruenak edo. Hoi bada zerbait, marketingak sartu diguna. Eta bada zigilu bat txokolatearen kalitatea neurtzen duena bintu bar, zer esan nahi du zigilu honek? Berez, zigilu hau da, zigilu guztien artean kalitaterik handienetariko txokolateak edo bilatzen dituna. Ez dia zertan honenak edo txarrenak izan behar, lan esan dut hori bakoitzak erabakitzen dula, baina berez txokolatean konplexutasuna edo, zapore festa edo bilatzen duten txokolateak dira, ez? Eta azkenean bada lan metodologia bat. Honek esan nahi du, munduan oso toki gutxitan egiten den zerbait egiten dutela txokolategile hauek, eta da, kakaoa jatorritik erosi, eta baba horiek txokolate bilakatu arte obradore berean prozesamendu guztia egitea. Orduan, txokolategile hauek ezagutza maila oso handia daukate, ze kakaoa tostatu horretik tastatu behar dira, ikusi behar da ze konplexutasun edo ze aroma daukaten, eta gero txokolate bilakatzeko interesgarriak izan daitezken baba horiek. Ze bestela, beste batzuk aukeratu eta beste batzuen bidez bilakatzen da edo bilatzen da txokolatean bikaintasuna. Hauek dira azkenean txokolate kakao bikainenak edo aukeratzeko metodologiak, bintu bar edo. Eta zu dastaketak eginez ibiltzen zara batera eta bestera begira Maitane, ze irudi ederrak, ez da, ze iruditzen zaizu?
Bakoitzari bere zatia banatu, eta dastaketa mundu horretan egotea, ez da? Niri, enbidi puntu bat, nik uste etxean ere norbaiteko hain ikusiko bat du, Xabi, zure enbidi pixkat izango dula. Ze, askotan, gure ikasketa ibilbideak edo beti oso mugatuak izaten dira, eta lako lan bat ikustean, askotan da zenpena, askotan ez dakigula horrelako posibilitatea daudela. Zuk nola deskubritu zen duen? Italian, zegoela aukera hau, profesionalki, txokolate dastatzailea izateko. Nik sare sozialen bidez deskubritu zen, nik txikitatik amak dendan erakutsi zian modu ez ofizialean dastatzen, orduan nire jakituria hor gelditzen zen. Eta sare sozialen bidez topatu nun duela urte batzuk Italian bezala aukera hori, eta osartu nintzen, egia esan zorionekoa. Benetan ikasketa oso interesgarriak bazirenik ere, ez da? Ni bintzaten nekien horren berririk, eta interesgarria. Bueno, interesgarria izango da probatzea ere, bai, ez da, dastatzen ikastea, zu hemen zaudela aprobetxatuz. Egingo dugu dastaketa, bai? Bai. Hemen, Toriona, hemen daukagu gure txoko Maitan, egozen irurok, Sartu, zei horretik. Pasako nahi. Jarri zuberdian eta Maitan, egu bi albotan jarriko gara. Ea ze txokolate o ze karri diguzun, ez eguzu lehen bizi zer daukagun hemen? Bale, hemen baitugu, bueno, bi gauza nagusi eta hirugarren bat suertatzen baldin bada erabiltzeko, baina berez bada txokolate bat, hemen gorrotxategik egindakoa, berez bintu bat zigilua ere badu goialdean, bai, eta hau bada, hiru osagairekin egindako txokolate. Bai, normalan txokolate hauek dia bi edo hiru osagaiekin egindakoak. Eta konparatzen baitugu markak, eta horretako bekarri dut, beste marka bat bada, atzealdea begiratuta, badirudi beti osagai igualak erabiltzen direla. Kakaobabak, azukrea, askotan ere gurina, bai? Eta jendeak askotan esatu, eta zaporeak nondik datoz? Zaporeak datoz, kakaobabak ongi aukeratzetik, eta kakaobabek dituzten propietate bikain horietatik. Kriba edo aukeraketa handia egiten da jatorrian, babarik onenak edo aukeratzeko. Kakaoko puru bera izan da ere, zapore desberdina izan dezakela, ez da? Ondo, nola xiko gara, nola izaten da dastaketa bat? Bira, lehen da bizi zabaldu, eta txokolatea kanpora atera, eta bira, hauek harri dut, zegorrotxatik izan da, bakarrenetarikoa, kakaoa bat jartzen hemen txokolatean erdian. Hemen kakaoa bat txokolate testalia dago, baina berez kakaoa honek simbolizatzen du, aztarna edo gorrotxateik kasu honetan erabili duen kakaoa txokolate hau txokolate bilakatu alizateko. Orduan honek, txokolate honek ezer estaltzen ez dula adierazien nahi du. Orduan, zer egin bat dugunen da bizi? Puska bat emango izuet, laburtu egingo dugu, hemen denbora pila eman genezake honekin, baina zentzumen guztiak erabiltzen dira. Gukoen egingo duguna da usaindu, eta usaimenan bidetik prekursoreak edo aktibatuko ditugu. Hau da, zapore izan daitezken horiek edo antzeman ditzakegu zugurran bidetik. Antzematen da ez maitan, asko. Kakao usaina bintzatu. Da urrina badu, orduan. Honen ondoren txokolatea hau ez da murtxikatu behar, orduan. Hauan sartu eta urtu egin behar da. Orduan, zuek, nik ezagutzen dut, sobera gaina orduan komentatuko izuetzuek dastatzen duzuen bitartean. Hemen txokolatea urtzea da kontua. Murtxikatzen bada, azkenean txokolateak berak dakarren informazioa sabelera pasatzea da kontua gertatzen dena. Orduan, guri interesatzen zaigu, txokolateak dakarren informazio hori sudur erabiltzea eta sudurrak burmuinarekin konexioa egitea. Orduan, hori egiteko modua da, urtzen ari garen bitartean, airea sudurretik kanporatzea. Orduan, usaimenaren bidezko prozesamendu aktibatzen ari gara hor. Zemuz Maitane? Ona, Gustatzen daizue? Aizearena ondo? Bida, betetzen dela, ez da hor? Haua betetzen du? Haua betetzen du, persistentzia handia du txokolate honek, eta gero, ditun zaboreak ez dira gehigarriak, hau da interesgarriena. Frutu gorri zaporeak ditu adibidez txokolate honek, eta frutu gorriak ez dira inondik agertzen osagaietan, ez dira gehituak izan. Kakao babak berez, dakarren magia da hori. Bintu bat txokolatetan gertatzen da. Kakao baba bat hartzen bauzu jatorri batetik edo bestetik, edo ez dakit nondik, ekarriko du bere zapore festa edo bere komplexutasuna, eta hori da... Nabaritzen zaio zaporea, Eta amaieran alako nikastasun puntu hori edo hori ere badauka, ez da? Eta hemen ikusten dut, beste zerbait ere badauka zula, ez da? Hau da berez, aholkularitzen ahitzen aizenez, sortu dugu tiramisu bat, eta nire ditu ninduten tiramisu honek daukan txokolatea hobetzeko. Orduan, nik egiten duan gauzetako bat, personal shopper modura edo aritu, eta txokolatea estelentzire eraman. Orduan, irekiko dugu,
Eta hemen ikus dezakezue berez, txokolate kapa bat edo xafla bat gainean dularik, tiramisu ezkutetzen dela. Orduan, hau jateko modua da, goiarakin goitik fuerte eragitea, eta txokolate eta tiramisu puska bat hartuz, barna sartzea. Puskatu? Bai, hola, puskatu egin behar da. Ea, maitane hasizu. Nahi zuen bezala. Bale, hola, eman? Bai. Eban. Baina egin igual goitik bera, hola. Hoxe, gildurri gabe. Bale, eta hola hartu. Eta hartu. Orduan, tiramisua eta txokolatea nastuko dituzu. Gogoratu, txokolate berezia denez, ahoan mantendu behar duzuela, haizea, sudur zuloteatik eta Gauza bera, botaz. ez dugu segituan... Bai, da ere dastatu egin behar da. Konplexutasuna badu, baditu bere matizeak txokolateak, eta noski tiramisuak daukan aromarekin edo batzen denean, nabarmen daiteke ze nolako maridajea sortzen den hau dastatzeakoan. Mundiala, oso ona. Pina dago. Oso ona. Eta aholkularitza aipatu duzu, aholkularitza lanak ere egiten dituzu beraz batekin eta bestearekin, ez da? Bai, hor normalean, hontan ahitzaz aparte, tiramisuan kontuekin ahitzaz aparte, panet honetan ere aritu naiz txokolatea hobetzen okin batekin, Iruñean, eta gero aholkularitzarik potoloena edo izozkigile batekin egiten dut, Irungo Jon Gallardorekin, bertan ari gara txokolatezko izozkiak berrinterpretatzen. Hau da, badirudi txokolatezko izozkia zapore bakarrekoa dela, eta gu sartzen ari gatzaizkio beste narratiba bat. Madagaskargo txokolateakin egindako izozki bat, Peruko txokolateakin egindako beste izozki bat ere atea dugu, edo Indiakoa, orduan hor sartzen ari gara, ardoakin eta beste produktu batzuekin bezala, jatorrien kontua. Orduan, gure izozkiek ere badituzte jatorriak eta beste informazio batzuk. Hor zure markaren berri ere ikusi dugu, eseri horretik bezala hartuko dugu, bai eta... Txokolate zatia. Oso. Eseriko gara bitartean, oso ona, maitan, Hola, ostiralero, Eta nerea lasai, gordeko dizuguta pixka bat, Geratzen da zerbait zuretzat ere, lasai, Bueno, zoragarria izan da, esperientzia oso polita. Askotan esaten da gastronomia esperientzia bat ere badela, eta halaxe izan da, Erabat, eskerrik asko. Jarraituko dugu txokolatea bat ezagutzen, Xabi, beste lagun bati esango diogu etortzeko,